Gernika Lumoko udalak, Azten elkarteak, Sorkun ileapaindegiak, Mujeres Barberas elkarteak eta hainbeste kolaboratzaileek elkarlanean kirol inklusiboa eta denentzako kirolaren aldeko jaialdi solidarioa antolatu dute. Jaialdi hau domeka honetan, igande honetan, ekainaren 16an izango da eta goizeko 11etan hasiko da Gernika Lumoko Industria kalean. Bertan, aurreskua, Saibor, Danbaian batuka da, produktuen sosketa, kirol egokitu eta inklusiboaren erakustaldiak, eta ile eta bizar mosketa solidarioak izango dira besteak beste. Hau sortzen da, era batera laguntzeko oneri umieri. Nik endo solidario batzuk Sevillan beba egonaz, eta gutotena da, jake kanpora juna zen, berton Gerniken be lagundu umieri, ezta? Nire lenguziniek deko ume bat arazoakaz, da orduen, berari laguntziarren, sartu ginen astenegaz, eta hau montegu. Ni pentsatzen dut oso politxe egongo dela, izango da, domekan hasiko da goizeko 11etan, gero aurrezku bategaz, gero Saibor etorriko da, engo deu disko festa bat, estenario barik, umiekaz interaktuateko behien, oza lurrien, gero egongo da bebai Danbaian batuka da, eta gero bizen bitxartien astenekoak egongo diez jolasak eta eitzen umientzako, eta gu egongo gara ulie baten, egongo dire bebai pelukerak andrantzako, egongo dire bebai txaskolak margostu, estetika moduen, totalien egongo gara, ontsa esango txut, totalien egongo gara 23. Danon artien ia bier asko itzen bagu, diru asko lortzeko umientzako eta egun oso politxe pasetako. 11ak eta laurdenak eta 11 eta ardietan hasiko gara, 23 pelukero egongo gara, pelukero eta barberu, batzuk egongo dire andraskueri eitzen, eta beste batzuk egongo gara gizonezkueri eitzen. Guk ipinigu presizo bat, ulie 5 euro eta bizarra 5 euro. Segaitik ipinigun hori presizoa, ze batzuk gaztiek, por ejemplo, nire kliente gaztiek, logikamente, ez da diru askorik. Orduen, batzuk ordainduko dabe 5 euro, ez teko beste aukerarik. Bueno, aukerie badeko baina, lo que pasa que gaztiek beti gabiz dauz apurtxu bete maz fit. Eta bai eukiko dabe aukerie diru gehiago emoteko. Nire sastie kliente batzuk ordainduko dabela korte baten moduen. Osa, beste dana izango da donatibo moduen. Hola nik izango da. Nire kliente guztireri esan txatie domekan etortzeko. Ganera, deitzestie eta esaten txatie, ezin zu aguanta domekar arte? Da, bueno, venga, aguanta. Eta, bueno, astion ez dugu baikulerik. Baina, bueno, danak etorko diz, ia dana badatozen domekan, nik hori gure dut.